Zerbitzu publikoetan euskararen egoera hobetu beharrean argi eta garbi izan behar dugu egoera okertzen ari dela. Eremu judizialetatik eta beste eremu batzuetatik jasaten ari garen erasoak euskararen normalizazioaren kontrako norabidean eramaten ari dira administrazioa. Astero, erasoak pairatzen ari gara. Aste honetan bertan, Donostiako udaletxean eraso bat pairatu dugu, eta ja badira 50 pairatzen ari garen euskararen kontrako sententziak eta erabakiak. Batzuk lan eskubidea eta euskara eskubidea talkan jarri nahi dituzte. Eta labetik argi izan behar dugu, eskubide baten defentsa ezin dela beste eskubide bat ukatuz eraman aurrera. Euskaraz lan egitearena edo euskaraz hartatuak izaterena eskubide bada eta bermatu beharreko eskubide bada. Euskarak eta euskarari lehentasun ematen dioten politikak babes juridikoa behar dute eta zentzu horretan izan behar dugu ondo baloratzen dugula EH Bilduk egindako proposamena planteatzen duelako arlo publikoan lan egiteko beharrezkoa dela EAen ofiziala diren bi hizkuntzak ezagutzearena. Langileok eta erabiltzaileak oldartu behar gara egoera honen aurretan, oldartzen ari gara horretan eta guk ja erabaki dugu ofentsibara pasatzerena. Gaur, hemen burutzen ari garen mobilizazioa ofentsiba horren lehen pausua da. Ofentsiba bat eskatzen duena euskara babestu eta egotearena, administrazio euskalduntzearena eta euskara eskakizuna administrazioan derrigorra izatearena. Gu ekimen honekin aurrera jarraituko dugu, kurso osoan zehar mobilizazioa burutuko ditugu gai honekin eta beste ekimen batzuk ere martxan jarri ditugu egoerak eskatzen dituen moduko ekimenak.